ikerketa bat da zientzia eta teknologiaren inguruan, beraz Euskadi mailan antolatzen den First Legolik dela eta ikastolan erabaki dugu gure First Legolik propioa egitea, non DBH laugarren mailako ikasleek proiektu zientifiko eta proiektu teknologiko bat prestatu behar duten, adituek osatutako tribunal baten aurrean azaldu, eta hemen ikastolako areto honetan, talde bakoitzak bere txokoa, bere estana dauka, non bai ikastolako jendeari, zein ikastolatik kanpo datorren jendeari, euren proiektua azaldu egiten dieten. Alde batetik, gure ikasle talde bakoitzak badauzka proiektu bi aurkezteko epaimaikideen aurrean. Orduan, alde batetik berrikuntza proiektua aurkezten dute, eta gero beste alde batetik proiektu teknologikoa. Orduan, 5 minutuko tarte batez aurkezten dute epaimaikideen aurrean euren berrikuntza proiektua, eta bertan, gero epaimaiak proposatzen dizkie hainbat galdera edo berrikuntza idea posible, feedback bat emoteko eta balorazio bat emoteko. Alde batetik eukitzen ditugu bai ikasle ohiak, baita ere gurekin parte hartu duten ikasleak beste urte batzuetan, agian aurten batxilergoan dagozenak, baita irakasle batzuk eta gero kanpotik etorritako adituak. Robota egiterakoan lehenengo ikusten dugu zeintzu diezen misioak egiten behar horrek asetzeko sortzen dugu diseinu bat, diseinu mekaniko bat robota egiteko, hasten gara robot base normal bategaz, eta gero horren gainean sortzen dugu akople desberdinak, besoak egiten dut zeguzenak, eta programatu egiten dugu, programa hori serian ero paraleloan egiten da, robotak misioak egiten daren denean, bai beso bat eta besteak aldi berean bi misio egiteko, eta gero ibilbidea zehar mailan joateko aurrerantza. Helburua da, guk sortutako robotak misio desberdinak egitea, misio horrekin puntuak lortzen dabez, eta puntu horren arabera guk klasifikazioa dekogu gero First Legolikera aurkezteko. Parte guzti honen irabazleak diezen taldeak, gero arlo nazionalen parte hartzeko aukera aukengo dabe First Legolikeko lehiaketa ofizialan, hemen Bilbon egingo duguna.